Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Alberto Cairoren poemak, euskarazko itzulpena eta aurkezpena, Iñigo Roque. Fernando Pessoa poetak, jakina denez, hainbat heteronimo sortu zituen, eta bakoitzari bere poesia propioa eman zion. Heteronimoak ez dira ezizenak. Ezizen edo luma izenak, egile baten izen faltsuak besterik ez dira. Heteronimoak aldiz, idazle batek sortutako fikziozko idazleak dira, biografia eta nortasun propioa dute, eta beren obra ere, desberdina da, estilos, gaiez eta mundu ikuskeraz, benetako autorearen obratik. Alberto Cairo, Fernando Pessoa poetaren heteronimo ugarietako bat da. Honela aurkezten digu, Iñigo Roquek. Alberto Cairo. Fernando Pessoa izan zenik ere zalantza egin izan dute aditu batek baino gehiagok. Argi dago, ostera, haren heteronimoak izan zirela, Belengo monasterioko arlausaren azpian egon ezarren. Asko izan ziren Pessoak beretzat aukeratu zituen izenak, norberaren kontraesanak zailkatzeko egina albetean. Saramagok, maizukiro azaldu zuen Fernando Pessoaren, pertsonaren, nortasunezko arrago hori. Adizkideek esaten zioten etorkizun oparoa zuela, baina hark ez omen zeukan hain gauza segurutzat hori. Horren bestez, bizitzaren onenean hiltzea erabaki zuen bidegabeki, 57 urte zituela, atera kontuak. Hilaginean, betaurrekoak eskatu zituen. Emaizkidazue antiojuak, izan zirenaren azken hitz zentzuzkoak. Gaur arte, inok ez du jakin nahi izan zertarako galdatu zituen. Horrela baztertzen edo gutxiesten dituzte agonian dagoenaren azken hitzak. Baina, daitekena da, hark bere burua ispiluan ikusi nahi izatea, jakiteko azkenean nor zegoenan. Parkak ez zion tarterik utzi. Izan ere, ez zegoen ispilurik logelan. Fernando Pessoak ez zuen inoiz xuxen jakin nor ote zen. Eta zalantza horri esker, apur bat argitzen ari gara nor ote garen gu. Alberto Cairo, 1889–1916, maisu xaloa da, ardirik gabeko artzain bat. Zentzumenen erabateko bakuntasuna aldarrikatzen du jakintza iturri bakartzat, zientzia eta parazientzia oro arbuiaturik. Naturaren eta unearen poeta ere bada, fisikoa, neopaganoa, baina ez behialako gentilen gixan, ezpada modu berri, txoil lurtar batean. Eta, aldi berean, haren poesiak geldotasuna nabarmentzen du, estatikotasun estetiko bat, ikusle izan beharra ala beharraren ezinbestearen aurrean, baina fatalismoan iraulkatu gabe. Egunen hauzu neu etorri Alberto Cairo baino. Erraiten zeutan Fernando Pessoak,
eta mintzairan hasiz, eta lokarri gape. Irauten zuen solasa, irauten zuen solasa, eta eguzki lorek bezala ikusten zituen. Hormetan zelai urre gorriztatua, edotan inoizarez estalia. Ene begilau sotuek pinturaren bat izpilua, edorma soila ikusi lekuetan. Natura zaharra eta ederra dela erraiten zuen hartzainak ardiei begira bezala. Eta gaua apaildu orduko euria, ekuzkia, ilargia eta etxe ataria unkia desiratu eta alde egiten zuen lasai. Sombreruaren negala altxatuz, sombreruaren negala altxatuz. Orain, entzun ditzagun Alberto Caeiroren zenbait poesia Inigo Rockeren itzulpenean. 2. Nire begirada, ekilore bat bezain hautemangarria da. Bideetatik ibiltzeko ohitura dut, eskerretara eta eskuinetara begiratuz, eta lantzean behin, atzera ere begiratzen dut. Eta une bakoitzean ikusten dudan hori, aurretik inoiz ikusi gabekoa da niretzat, ondotxo konturatzen naiz horretaz. Badakit harridura existentziala izaten, ume batek jaio berritan lukeen bera, baldin eta benetan ohartuko balitz jaio dela. Sentitzen dut une bakoitzean jaiotzen naizela, munduko berritasun eternalera. Sinesten dut mundua bitxilore bat bezalakoa dela, ikusi egiten dudalako. Baina ez dut hartan pentsatzen, pentsatzea ez ulertzea delako. Mundua ez dago hartaz pentsatzeko egina, pentsatzea begiko gaitza eukitzea da, baizik ari begiratzeko eta ados egoteko. Nik ez daukat filosofiarik, zentzumenak dauzkat. Naturaz mintzatzen naiz, baina ez ura zer den badakidalako, espada ura maite dudalako, horrexegatik maite dut gainera. Maite duenak espaitaki inoiz zer maite duen, ez zergaitik maite duen, ez maitatzea zer den. Maitatzea xalotasun eternala da, eta xalotasun bakarra ez pentsatzea da.
7. Nire herriskatik lurretik ikus daitekeen unibertso guztia ikusten dut. Horregatik, nire herriska beste edozein lurralde bezain handia da. Ikusten dudanaren neurrikoa bai naiz, eta ez nire altueraren neurrikoa. Hirietan bizia txikiagoa da, muino gaineko nire etxe honetan baino. Hirietan etxe handiek giltzapean isten dute ikusmena. Zeru ertza eskutatzen, gure begirada zerutik aldenarazten. Txiki egiten gaituzte, zeren denak entzen digute, eta ezin dugu begiratu. Eta pobre egiten gaituzte, zeren gure aberastasun bakarra begiratzea da. Sortzi. Udaberri ondarreko eguerdi batez, argazki baten tankerako amets bat izan nuen. Jesukristo ikusi nuen lurrera jaisten. Mendi mazel batetik zetorren, berriro ere aur bihurturik. Belarretik lasterka eta itzulipurdika, loreak erauziz eta gero botaz, eta urrunetik entzuteko moduan barreka. Zerutik ihes egina zen. Gulako egia zen, hirutasuneko bigarren pertsona zela itxurak egiteko. Zeruan dena gezurrezkoa zen, ezerrez zetorren bat, loreekin eta zuaitzekin eta harriekin. Zeruan beti serio egon beharra zeukan, eta noizbeinka berriz gizon bihurtu, eta gurutzera igo, eta beti hilaginean egon, arantzasko koroa bat buruan zuela, oinak hiltze burudun batekin josirik, eta are trapu bat gerri bueltan, marrazkietako beltzak bezala. Ez zioten usten ez da aita eta ama eukitzen ere, beste aurrek bezala. Haren aita, 2 pertsona ziren. Josef izeneko agure bat, zurgina bera, haren aita ere etzena. Eta beste aita, uso ergel bat zen, munduko uso satar bakarra, espaitzen ez mundukoa, ez usoa. Haren amak ez zuen inoiz maite izan, ura jaio aurretik. Eta nahi zuten hark, ama bakarretik jaioa, eta begirunez maitatzeko aitarik ez zuena, ontasuna eta zuzentasuna hots egitea. Egun batez, Jainkoa lo eta Espiritu Santua egaz zeudela, mirarien kutsara joan zen eta 3 ostu zituen. Lehenengoarekin lortu zuen inok ez jakitea ihes egina zela. Bigarrenarekin gizaki eta aur egin zen betiko. 3. Kristo bat sortu zuen sekulako eta betiko gurutzean egon zedin, eta zeruan dagoen gurutzean hiltzaturik utzi zuen, besteentzat eredu izan zedin. Gero, eguzki aldera alde egin zuen, eta harrapatu zuen lehenbiziko argi izpitik ihes egin zuen. Gaur egun, herriskan bizi da nirekin, aurre ederra da barre egitean, eta naturala. Eskuin besoarekin garbitzen du sudurra,
potxingoetan txipli-txapla ibiltzen da. Loreak hartzen ditu, eta atsegin ditu, eta hasten ditu. Astoei harriak jaurtikitzen dizkie, fruituak osten ditu sagarrondoetatik, eta txakurrak saiesten ditu, negarrez eta oihuka. Eta, badakienez, ez zaiela gustatzen, eta jende guztiari barre eragiten diela, neskatilen atzetik lasterka egiten du, bidez bide aldran doazenean, pegarrak buruan, eta gonak altxatzen dizkie. Niri dena erakutsi zidan. Erakutsi zidan gauzei begiratzen. Seinalatzen dizkit loreetan diren gauza guztiak. Erakusten dit, zein alaiak diren loreak, haiek eskuan hartuta, astiro begiratzen diegunean. Gaizki esaka ibiltzen zait Jainkoaz, agur ergel eta eri bat dela esaten dit, beti lurreratu egiten eta lotzagabekeriak esaten ibiltzen dela. Ama Birjinak trikotatzen ematen ditu eternitateko arratsaldeak, eta Espiritu Santuak askurari ekiten dio mokoarekin. Arrotzen da aulkietan igota, eta zikindu egiten ditu. Zeruan dena da ergela, Eliza Katolikoa bezala. Esaten dit Jainkoak ez duela ezer ulertzen sortu zituen gauzez. Sortu baldin bazituen, ez dut usteta. Esaten dit, esaterako, izakiek haren aintzari abesten diotela, baina izakiek ez dute deus abesten. Abestuko balute, abeslari lirateke. Izakiak, izan, badira, kitxo, eta horregatik dira izaki. Eta gero, Jainkoaz gaizki esaka ibiltzeaz nekaturik, besoetan lokartzen zait Jesus aurra, eta ohera eramaten dut altzoan. Ura nirekin bizi da muino gaineko etxean. Ura aur betierekoa da, falta zen Jainkoa. Ura gizaki da eta naturala. Ura jainkosko da, eta barre eta jolas egiten du. Eta horregatik dakit, segurantzia osoz, ura benetako Jesus aurra dela. Eta aurra, Jainko bezain gizaki, nire poeta bizimodu arrunt hau da. Eta beti nire ondoan dagoelako poeta naiz beti. Eta neure begirada estu honek, sentipenez betetzen nau. Eta badirudi, hotzi txikiena ere, edo zerena, niri mintzatzen zaidala. Nirean bizi den aur berriak, esku bat ematen dit niri, eta bestea, den beste guztiari. Eta horregatik, biok bidez bide ibiltzen gara, jauzika eta kantuka eta irrika, eta gure arteko sekretuaz gozatzen gara. Alegia, jakiteaz, inon ez dela munduko misteriorik, eta orok merezi duela. Aur betierekoa nire ondoan dabil beti. Nire begiratuaren noranzkoa, haren atzamar erakuslearena da. Nire entzumena, hotz guztiei adi, zera da. Belarrietan, olgetan, ark egiten dizkidan kilikiliak. Hain ondo moldatzen gara biok biotara, ororen laguntasunean, non ez baitugu elkarrengan pentsatzen. Elkarrekin bizi gara eta bi gara, gure artean itun bat eginik, eskuin eta ezker eskuena bezalakoa. Gauean, hartxintzarrekin jolasten gara, etxeko ateko mailan. Serio, Jainko bati eta poeta bati dagokien gizan. Harri bakoitza, unibertso oso bat balitz bezala. Eta horregatik,
harriarentzat lurrera erortzen ustea, arrisku handikoa balitz bezala. Gero, gizakiei buruzko istorioak kontatzen dizkiot, eta hark barre egiten du, dena sinestezina balitz bezala. Errege direnen eta ez direnen kontura barre egiten du, eta tristatzen da jendeari hizketan entzuten dionean, gerrez, negozioez, itxasontziez, zeinak itxaso handietako airean ke bihurtzen baitira. Badakielako, horrek guztiak falta duela egia hori. Loreak loratzean duena. Eguzkiaren argiarekin batera, mendiaranak mudarazten dituena. Eta murru karestatuak begi mingarri bilakatzen dituena. Gero lokartzen da eta oheratzen dut. Besotan eramaten dut etxe barrura. Ohean eratzaten dut, astiro arropa eranzten diot. Erritual oso aratz bati jarraikiz bezala, amatasun handiz ura osorik biluzteraino. Nire arimaren barruan lo egiten du, eta batzuetan gauez hitzartzen da, eta nire ametsekin jolas egiten du. Batzuk hankaz gora jartzen ditu, beste batzuk elkarren gainean, eta txaloak jotzen ditu bakarrik, nire ametsari irrika. Hiltzen naizenean, seme, ni izan nadila aurra, txikiena, har nazazu besotan, eta zar nazazu etxe barrura. Erantz iezadazu neure izate akitu eta gizakoia, eta utz nazazu zure oean. Eta kontazkidazu istorioak, ni, itzarrizkero, berriro lokar nadin. Eta emazkidazu zeure ametsetatik batzuk jolasteko. Harik eta zuk dakizun edozein egunetan, berriro jaiotzen naizen arte. Hauxe izan da nire Jesus aurraren istorioa. Zer dela eta ezin izan daiteke hain egiazko nola filosofoen gogoeta guztiak eta erlijioen irakasgai guztiak.
28. Gaur, poeta mistiko baten liburu bateko ia 2 orrialde irakurri ditut. Eta negarrasko eginda dagoenak bezala egin dut parre. Poeta mistikoak filosofo gaixoak dira, eta filosofoak gizaki gizagaixoak. Izan ere, poeta mistikoek esaten dute loreek sentitzen dutela, eta esaten dute harriek arima dutela, eta ibaiak estaseatzen direla ilargipean. Hala ere, loreak sentituko balute, ez lirateke lore, pertsonak lirateke. Eta harriek arima balute, bizidunak lirateke, ez harri. Eta ibaiak ilargipean estaseatuko balira, ibaiak gizaki gaixoak lirateke. Ezinbestekoa da loreak eta harriak eta ibaiak zer diren ez txakitea, haien sentimendu ez jarduteko. Harrien, loreen, ibaien arimaz jardutea, eta nok bere buruaz eta bere pentsamendu faltsu ez jardutea, bat baitira. Jainkoari eskerrak, harriak harri dira, eta ibaiak ez dira ibaiak baizik, eta loreak bakarrik lore. Niri dagokidanez, nire bertsoetako prosa idazten dut, eta aski dut horrekin, badakidalako natura kanpotik ulertzen dudala. Eta ez dut bakarrik ulertzen naturak espaitu barrurik. Bestela, ez litzateke natura. Berrogeita 9. Barrura sartzen naiz, eta leihoa ixten dut. Kriselua eskuan, Gabon opatzen didate. Eta ene ahots alaiak ere, Gabon opatzen die. Nahi nuke ene bizia beti onelakoa izan dadin. Eguna izan dadin eguzkiz betea, edo euriz harina, edo ekaiztzua munduak amaitu behar balu bezala. Nahi nuke egunero arratsaldea leuna izan dadin. Aurretik igarotzen diren lagun artei, leihotik jakin minez zo egitekoa. Nahi nioke egunero zuaitzen soseguari, azken begiratu lagunkoi bat egin, eta gero, leihoa itxita, kriseilua piztuta, ezer ere irakurri gabe, ezertan pentsatu gabe, lo egin gabe, bizia nire baitatik lasterka igarri ibai bat ibitik nola, eta nahi nuke egunero kanpoan isiltasun handi bat egotea, lo dagoen jainko batena bezalakoa.
Poema batasun gabeak. Zibilizazioa hitz egiten duzu, eta izan behar ez duenaz, edo halako izan behar ez duenaz. Diozu, denek sufritzen dutela, edo gehienek. Giza kontuak daudenean baitaude. Diozu, bestelakoak balira, gutxiago sufrituko luketela. Diozu, zuk nahi bezalakoak balira, hobe litzatekeela. Entzuten dizut, baina ez adi? Zertarako entzun behar nizuke adi? Zuri adi entzunda, enuke ezer jakingo azkenean. Gauzak bestelakoak balira, bestelakoak lirateke, ez besterik. Gauzak zuk nahi bezalakoak balira, zuk nahi bezalakoak lirateke soilik. Gaixoa zu, eta gaixoak bizitza ematen dutenak, zoriontasunaren makina asmatu nahian. Esaten dute, gauza bakoitzean, badela eskutuko gauza bat. Bai, ura bera da, eskutuan ez den gauza bakoitzean dena. Eta ni, kontzientzia, sentipenak eta adimena izan arren, gauzak bezalakoa naiz? Zer dut gehiago eta zer gutxiago? Ona eta posgarria litzateke nire gorputz hutsa banintz. Baina banaiz beste zerbait ere, hori baino gehiago edo gutxiago. Zer naiz gehiago edo gutxiago? Haizeak jakitun izan gabe jotzen du. Landarea jakitun izan gabe bizi da. Ni ere jakitun izan gabe bizi naiz, baina badakit bizi naizela. Baina badakit bizi naizela, edo bakarrik dakit badakidala. Nire manupean ez den patu batengatik jaio, bizi, hiltzen naiz. Nire baitan ez den kanpoko indar batengatik jaio, bizi, hiltzen naiz. Orduan, nor naiz ni? Gorputz eta arima naiz, edo
edozein barrualderen kanpoaldea. Edo nire arima alda indar unibertsalak nire gorputzaz barrutik duen kontzientzia, beste gorputzena ez bezalakoa. Horren guztiaren erdian, non nago ni? Nire gorputza hilda, nire garuna deseginda, abstraktu, impertsonal, itxuragabe, nire niak jadanik ez du sentitzen. Jadanik ez du nire garunarekin pentsatzen nik sentitzen ditudan pentsamenduak. Jadanik ez ditu nire borondatez mugitzen nire eskuak. Horrela finatuko naiz? Ez dakit. Horrela finatu behar banu, pena litzateke hala finatzea. Espai naiz, hileskor bihurtuko. Udaberria itzultzen denerako, behar bada enaiz egongo munduan. Orain imaginatu nahi nuke udaberria jendeki dela. Pentsatzeko negar egingo lukeela, beradizkide bakarra galdua duela ikustean. Hala ere, udaberria ez da gauza bat ere. Esateko modu bata. Loreak edo hosto berdeak ere ez dira itzultzen. Loreak eta hosto berdeak beste batzuk dira. Beste egun goxo batzuk dira. Ez da ezer ere itzultzen, ez da ezer errepikatzen. Dena erreala da eta. Baldin eta hil ondoren, nire biografia idatzi nahi banu, oso bakuna litzateke. Bidata baino ez ditu, jaio nintzenekoa eta hiltzen naizenekoa. Bataren eta bestearen artean, egun guztiak ni haurenak dira. Haize zehaztu daiteke zer naizen. Etengabe so egin nuen.
bat ere sentimentalkeriarik gabe maitatu nituen gauzak. Lortu ezin nezakeen desirarik enuen behin ere izan, enintzelako behin ere itxutu. Entzutea bera, ikustearen lagungarri baizik etzen izan. Ulertu nuen gauza guztiak errealak eta desberdinak zirela. Begien bitartez ulertu nuen hori, pentsamena erabili gabe. Hori pentsamenaren bitartez ulertzea, gauza guztiak berdintzea bezala litzateke. Egun batez, logura izan nintzen edozein haur bezala, begiak itxi eta lo egin nuen. Horretaz landa, naturaren poeta bakarra izan nintzen. Naturari buruz diren iritzi guztiek, ez dute inoiz belar bat azaraziko edo lore bat zorraraziko. Gauzei buruzko jakituria osoa, ez da inoiz eskuekin hartzeko modukoa izan, gauzak ez bezala. Zientziak egiazko izan nahi badu, ba alda zientzarik gabeko gauzak baino zientzia egiazkoagorik? Begiak ixten ditut, eta lur gogorraren gainean etzaten naiz. Lur horren errealitatea hain da erreala, nire lepoak ere igartzen baitu. Ez daukat arrazoimenaren beharrik, sorbaldak eukizkero.
Entzun dituzu Alberto Cairoren poemak. Euskarazko itzulpena eta aurkezpena Iñigo Roque. Bisitatu Iñigo Roqueren bloga idaskola.com helbidean. Itzulpengintzaz, literaturaz eta beste 11 gauza ederrez irakurtzeko. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Winds taldearena. Efektuak freesoundetik hartuak dira. 3 bikoitz .freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!